Bueno, selekzioko deia jaso horretikan, nio naiz lehenengo 10 urtez Euskal Ligan jolasten Beasaingo kluban eta gero Goierri Gorri sortu zenetik Goierri Gorrin. Eta entrenatzaile modua Goierri Gorrin bertan, egon naiz denboraldi bat infantiletako talde bat entrenatzen, infantil ze taldea. Eta aurreko denboraldin kadete honorreko taldea. Ba, momentu honetan, againa Gipuzkoarra izan da, ba, bueno, Imanol Alguazil esango nizuk eta etortzitzaten lehen izena, ba, bueno, bai, jokalariak nola entxufauta dauzken lehenengo minututik eta nola suplente edo konbokatu gabe daun jendeare bai taldeak nola daun da danak juntu daudela ikustek, ba, gozamen bada. Bueno, nik entrenatzeko eta jokalari izan nahi zenetan, bai, ba, bueno, gustatu izan zait, aldan hemen mintzet baloi jabetza dauken talde bat izatea eta baloi jabetza horrekin, ba bueno, ez? Segurtasun hori eduki eta lasaitasun hori lortzea. Batzutan ezinezkoa danen, ba bueno, ja hor nor bere armak erabiltzen jakin eta hori esplotauz gozatzea futbolaz. Ba bueno, ni futboletik kanpo ba esango nizuke pertsonan dun lagunekin eta otea gustatzen zaion, denbora librea daukenen futbola ez baldin bada, ba, bueno, musika eta beste olako temataz disfrutatzen dut. Eta hori, eta pertsona alai bat. Ba, taldekin jokalari modua ba, milaka izan die bizitako momentuk, urte asko izan dielako. Baina, bueno, selekziokin hasi nahi zenetik, bai, toko pasazatela, ba, bueno, jun partidu bat ikustea, ustez, intxaurdi antiguoko zana, eta intxaurdik egin zelaia Cesar Benito iritsi bezain pronto kontuatu nintzen zelaia ez konfunditu nintzela eta korrika baten Donostiko beste punta joan barra eukin hon. Suerte eukin hon, ba, Donostin zela bi zelaiek.